Bazeki hau guri behida ahola, sentitzen augulako eta igabeko lehenengo herribesta honetan egoaindik entzuten deulako. Venga, moitu, lasai. Eta hori, beste hainbat gauzan arten hori zan erramun, osteunen aipauzan, askotan erraza da sabel bat betetzea, ezain erreza bihotza betetzea, eta erramunek bik egiten zekin. Gaur hemen daukeu bere familie iraia ez dakit nahiko zenuken hitzpare batein edo, bueno, ez zuk ikusi, Gaurko egualdi hau kantatzen aituko berriro eta eurie. Atxe juntzanetik ikusi entzun edo irakurri dituten gauza guztitan askotan pentsaude. Itzeiten nahi dan pertsona honek ondo zautzezun, atxe. Irriparrea atera diazuez, adibidez eurik eta idoiak plazan antzerkitxo hori zenutenen. Iñaki muruan hitzek segure irratin eta beste hainbeste esatezu ondo ezautzen zuten hauek atxe. Eskerrik asko handi bat denoi eta duela hilabete batzuk nire semeari aiurri zanion bezala. Atxe indio zaiok egun omenaldi honena da zoriontsu izatea. Beak beti itxen zon bezala eta danoi saiatzen o laguntzen zigun bezala hala izaten. Eskerrik asko.
cantando.